Euskal Eskola Publikoetako hormek euskarazko hitz askoren oihartzuna zabaltzen dute bertoko geletan, baina eskola atzean uzten dugun momentuan, euskararen oihartzunak indarra galtzen du eta horren ordez, erdara hutsezko hitzak gero eta gehiago entzuten dira. Izan ere, eskolan euskara irakasten bada ere, kasu askotan ez da euskal identitatea lantzen eta beraz euskara hizkuntza akademikotzat hartzen dute ikasleek, eremu formalera mugatuta geratzen delarik. Horixe da behintzat sortzen ikasbatua elkartetik salatzen dutena, hau da gaur egungo euskal eskola publikoak ez dituela umeak euskalduntzen. Horren aurrean euskal eskola eredu berri aldarrikatzen dute. Iruña aukeratu dute haien mezua zabaltzeko eszenatokitzat. Euskal Eskola Publiko berria sortzeko jai antolatu dute maiatzaren 23an Iruñan. Hala ere, egun hori heldu baino lehen beroketa egin dute eta horretarako Bilboko plaza berri aukeratu dute. Beraz, eskoletako umeekin batera kalera irten dira, herri kirolen bidez euskara eta euskal identitatearen kontzeptuan sakontzeko eta euskal eskola euskaldunago aldarrikatzeko. 3. urtez antolatu dute jai hau Bilbon, baina ez pentsa eguna pasatzeko edota klase orduak galtzeko ekimena denik. Izan ere, helburu jakin batzuei erantzuten dien jaia da hau. Lehenengo eta behin maiatzaren 23an Iruñan ospatu behar duten Euskal Eskola Publiko berriaren aldeko jai nazionalaren aurrekaria da hau, beroketa beraz. Hala ere, hau ez da helburu bakarra, izan ere jai nazionalean naiz Bilboko honetan ere, Euskal Eskola berri aldarrikatzen dute, besteak beste euskaldunagoa izango den eskola. Helburu ezberdinak ditu jai honek, urtero, ja badira 3 urte egiten dugunak, badaukagu nazio jaia maiatzaren 23an Iruñan, eta egiten duguna da pixkat berotzeko lana egiteko, eta jendea jaira animatzeko, herrialdeka jai txikitsuak, eta Bizkaiako hau da, eta hori batetik helburu hori dauka, eta bestetik baita ere, ikusten dugu eskolak euskalduntzean, euskal kultura edukiak ere kontutan eduki behar diela, eta azkenan jolas tradizionalak edo herri kirolak ere garrantzitsua da, ez, deno jakitzea, eta ikasle haue gure ikastetxeetan euskaraz mintza proiektuaren barruan herri kirolak lantzun dituzte, eta gaur eduki dute gune bat, non ikastetxe ezberdinetako umeak elkartzeko parada eduki duten, ez? Aitziberrek argi dauka gaur egungo eskola publikoaren eredua ez dela egokiena. Horren aurrean, autonomia handiagoa eskatzen dute, eskola bakoitzak bertako beharrizanei egokitutako hezkuntza proiektua garatzeko aukera izan dezan. Izan ere, bere hitzetan gaur egungo eskola ereduak euskara hizkuntza huts gisa aurkezten die umeei, euskal identitatearen kontzeptuan sakondu barik. Eskola publikoen aldekoa gara, baina, pixkat, egun daukagun publikotasun eredua, ez dugu egok ikusten, ez? Uste dugu eskolek autonomia gehiago behar dutela, ez dutela izan behar olako dependentziarik administraziotik, eta, autonomia pixkat eskolatik eta herri horretatik, eskola bakoitzak erabakitzeko zelako hizkuntza proiektua garatu nahi duen. Eta nola ez, eskola euskaldunagoa izatearena, ez? Euskaldunagoa, benetan euskaldunduko dituena etorkizuneko herritarrak, eta pixkat hori, ez? Identitatea ere, euskal identitatea edo irakatziko duen eskola, ez? Eta, gero, lantzan dugu hori, benetan kalidadezko eskola bat nahi dugu, ezkidetza kontutan aukiko duena, doakoa izango dana benetan, eta, proiektu pedagogiko berritzaileak ere izango dituen eskola. Eskola bakoitzak, ikastetxe bakoitzak, bere autonomia auki behar du, oso ezberdina delako Tuteran dagoen eskola bat, Donostin dagoen eskola bat, edo Maulen dagoen eskola bat. Orduan, bere errealitateen arabera, bere hezkuntza proiektua propioa egin behar du. Eta kurrikulum dekretuak ere, pizkat hortan frenatzen du, ez? Esartzen da Gasteizi, ze kurrikulum ezarri behar dan, eta ikastetxeak ez dauka bere umei inguruko errealitatea benetan irakasteko aukerarik, ez?
etorri zari gaur hona? Herri kirolak egitera. Bai, eta zer dira herri kirolak, ezagutzen dituzu? Bai. Eta orain arte zer egin duzue? Kokotzak, xakuak, gurpila eta gauza gehiago. Eta gauza guzti horien artean zein da zuretzat onena? Xakuak. Sakuak? Zergatik sakuak? Divertigarriak direlako. Eta badakizu zertara etorri zarien gaur, herri kiroletaz aparte zein den helburua? Ondo pasatzera. Ondo pasatzera. Eta euskaraz hitz egitera, ezta? Eta irabaztera. Hori. Errotak eragin jarria, Arria txetu garia, garia egiten ogia. horrelako auzolanean. Marbituko dugu Herria! Zimugan ikus daitezke lan pasari itzaka, horreia ezkorri eskapa, txikoki eta erreiniak nola bide guztietate. Mendietan mintzo da Euskara. Euskal Eskola Publikoaren hezkuntza sistemak hutsune asko dituela salatu nahi izan du, bere iritziz umeak ez direlako benetan euskalduntzen. Baieztapen hau egiterako orduan datuak jartzen ditu mahai gainean. EAEko hezkuntza saila berak egin izan ditu azken urtetan ikerketak, eta emaitza da 3 ikasletik 2 ez direla euskalduntzen. Eta A ereduak ez duela euskalduntzen. B ereduan 13% soilik. Eta D ereduan, uste dugu euskalduntzen duela, baina D ereduak ere ez ditu ikasle guztiz euskalduntzen. Orduan hor, akats baten bat edo hutsune baten bat badago. Eta guk uste dugu dela, azkenan eskolak irakasten badu euskara, eskola hizkuntza bezala, helburuak ez dira benetan lortzen. Euskara irakas dezakezu hizkuntza bezala, linguistikoki. Baina benetan kulturarekin ez baduzu benetan lotzen, edo kontzientza izaten azkenan hemengo hizkuntzaenarekin ez dira helburua lortzen. Nik beti esaten dut, gauza bada euskara irakastea, eta beste gauza da euskara maitatzen irakastea, ez? Eta hor dago ezberdintasuna, eta guk uste dugu hortik helburuak oso ezberdina direla. Zentzu horretan, euskara eremu akademikotik atere lantzeko beharra dagoela azpimarratu nahi izan du, sortzen ikasbatuaz elkarteko kide honek. Umek eskolan ordu batzu betetzen dituzte, baina ordu zehatz batzuk, eta eskolaren egin behar bakarra ez da. Osea, komunikabideak daude, azkenan herria ere hor badago, eragileak, berak zer entzuten duen edo zer esperientza jasotzen duen eskolatik kanpo ere garrantzitsua da. Orduan ikusten genuen beharrezkoa ere, hori, modu baten hizkuntza ez formalaren lanketa. Eta guk hori bultzatzen dugu, ahoskotasunaren lanketa, eta hori, hezkuntza edo ikasgelatik umek modu naturalean hitz egiten duten euskara hori balantzearena, ez? Eta horregatik proiektu hauek, non jende gaztearekin beste euskara ez formal hori edo lantzen duten, ez? Eta herri kirolek pixkat horretako parada ematen dute. Hizkuntzaren erregistro guztiak landu behar dira, ez? Ez bakarrik ikasgelan gaudenean, baizik eta azkenan euskara bizitzeko modu bada, eta eskolan erabiliko dugu, baina kuadrillan erabiliko dugu, etxean erabiliko dugu, edo jai giroan ere erabiliko dugu, ez? Eta oso garrantzitsua da erregistro guzti horiek ere ikastea. Ikusten zaituzte berdez jantzita, ez da esperantzaren kolorea. Gaur asko irabazi dozuela? Bai. Jolas guztietan? Ez dut sinisten. Guztietan ez, baina ia gehienetan. Zer egin duzue gaur? Esnatu. Egin duguz eramatea hementxe zaku batzuk, lokatzak eta lokotza eta horiek. Eta euskaraz egin ere bai, ezta? Bai. Zein da jolas guztien artean onena zuentzat? Orain dut ez ditugu egin guztiak. Zakuena, beste talde horrek ere esan du zakuena, eta zakuena zergatik da onena ba? Egin aldelako. Hezkuntza elebiduna izan dugu orain arte, baina hemendik aurrera 3 hizkuntzatan aritzeko gai izango gara, edo horixe da behintzat martxan jarriko den 3 hizkuntzatan oinarritutako hezkuntza sistemarekin lortu nahi dena.
Honek polemika handia sortu du, batzuk honen alde agertu dira, beste batzuk berriz kontran, Aitziber bigarren talde horretan kokatzen da, hau da kontrako taldean, honako arrazoi hauek ematen dituelarik. Ingeles da ez da kaltetua suertatuko, baina eske guk esaten duguna da, emaitzak diote, deredua da, gehien hurbiltzen den alberuei, baina eske dereduan ikasten duten 160 pikuak, ingeles maila egokia ere hartzen du. Orduan, euskera hizkuntza beikularra izan da ere, gaztelera eta ingelesa ikasteko aukera edo eskubidea ez da galtzen. Kontran, trilingüismo eredu honekin euskera ikasteko eskubidea galduko da. Orduan, gu, de hecho, ona uste dugu dela ingelesa zein etorkinen ama hizkuntza ere nolabait eskolan egotea. Egotea eta ikastea, baina hori beti ere euskararen kaltera ez doanean. Azkenean, ingelesa eta gaztelera hizkuntza kooperazioan daude. Batak besteari ez dio kalte egiten, baina gaztelerak euskarari bai egiten dio kompetentzia, eta ingelesak euskarari kompetentzia egiten dio. Komunikabietan gehiago ateratzen dago, eta azken euskarak ez dauka gazteleak ingelesak daukan estatus maila, ez? Bera, orduan kaltetu ateratzen dena ez da ingelesa edo gaztelera, euskara da beti, ez? Egin dugu, zakuarena, jarritezu. Urpilena. Bai, tiraka egintzeko eta orain egingo behar dugu relebo bat bezala, baina altxatzen gauza. Jai nazionala beraz, maiatzaren 23an izango da Iruñan, bertan goizean umeentzako jolasak eta kale animazioa egongo dira. Urtero bezala, pirritx eta porrotx pailazoak ere bertan izango dira. Eguerdian berriz, herri baskaria izango da, eta arratsaldean gazteek rock kontzertuez gozatzeko aukera izango dute. Beraz, adin guztietako pertsonei zuzendutako ekimena da hau, hori bai guztiek bat egin dezaten, leloak dioen bezala, sasi guztien gainetik. Eskola berria nahi dugulako egin. Etorri gurekin laguna, zu ere beharrezkoa zara. Artzazua oan euskara, eta egin dezaguna elgara. Euskal Eskola Publiko berria, sortzen ari gara.